Datozen 5 urteotan Euskal Autonomia Erkidegoak Espainiako estatuari ordaindu beharreko kupoari buruzko akordioa izenpetu dute gaur goizean Madrilen. Haren bitartez adostu dute 1.472 milioi eurorena izango dela oinarri urteko behin-behineko kupoa. Kopuru horri zenbait moldaketa egin beharko zaizkio enplegu politika aktiboen finantzaketari dagozkionak. Zenbateko hori gaur egun ordaintzen duenaren oso antzekoa dela nabarmendu dute Eusko Jaurlaritzak eta Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako foru aldundiek. 2021 urtean esaterako 1.403 milioi izan ziren. Espainiako estatuak Euskal Autonomia Erkidegoari ematen dizkion zerbitzuengatik jasotzen duen ekarpena da kupoa. Pedro Azpiazu, Eusko Jaurlaritzako ekonomia eta ogasun sailburuak aurreratu zuen moduan, aurreragorako utziko dituzte beste bi zerga berri, energia konpainien gainekoa eta bankuen gainekoa. Zerga horiek urtarrilaren batean jarri nahi ditu indarrean Espainiako gobernuak, baina oraindik ez du haien tramitazioa bukatu. Bihar igaroko dira kongresutik eta zenbait aldaketa izan daitezke oraindik ere, esaterako PSOEren eta UPren lehen proposamenak zioen energia konpainiek beren diru sarrerak zati bat ordaindu beharko zutela, baina Europako Batasunaren irizpidea da irabazien zati bat ordaintzea eta baliteke aldaketa hori egitea. Espainiakoan ere entzun dezagun Pedro Azpiazu. Ziurtasun horrek, bizi behar ditugun egonkortasun ekonomiko garaietan, klaudimena eta sendotasuna bermatzen dizkie Euskal erakundei. Gure betebeharra eta erantzukizuna da Euskal erakunde garen aldetik. Euskadirentzat funtsezkoak diren horrelako akordioak lortzeko lan egitea. Gabon guztioi, hain zuzen ere, Oskar Matute EH Bilduko diputatuak iragarri du akordio bat lortu berri dutela Espainiako gobernuarekin. Zerga horiek Euskal Herrian 4 foru ogasunen esku gera daitezen, 3 hilabeteren buruan itxiko ditu eskumena Matuteren arabera. Horrez gain, koalizio abertzalek ohar bidez jakitera eman duenez, zerga horiek egiturazkoak eta betirako izatea aztertzeko konpromisoa hartu du idatziz. Exekutibo espainiarrak eta gaiaren inguruko txosten tekniko bat egingo duela agindu du. Gaur akordioa lortu dugu Espainiako gobernuarekin banku eta elektriken zerga Euskal Ogasunak kudeatu dezaten 3 hilabeteko epean. Gobernuak atzera egitea, Euskal erakundeetan eskumenak errespetatzea, autogobernua defendatzea eta gure eskaerak onartzea lortu dugu. Akordioari esker, gainera, zerga hauek egiturazkoak eta betiko bihurtzeko gobernuaren konpromisua lortu du. Gobernuarekin adostu dugu txosten bat egingo duela aukera hau aztertzeko. Bizkaiko metalgintzak akordiorik gabe jarraitzen du. Asteartean bildu ziren azkenekoz LAB, Comisiones Obreras, ELA eta UGT sindikatuak patronalarekin 17. bileran. Hau bukatuta sindikatuek salatu zuten patronalak ez zuela proposamen berririk aurkeztu. Langileen ordezkaritza handiena duen plataformak aldiz, 14 puntutako eskaeran 2 mugimendu egin zituen negoziazioa desblokeatzeko asmo. Urte bat beteko da laster lan hitzarmen berria negoziatzen hasi zirenetik. Tarte horretan 6 greba egun egin dituzte eta beste 5 erregistratu. Gauzak horrela gatazkari irten bidea bilatzeko asmoz, gaur legebiltzarreko talde politikoekin bildu da Bizkaiko metalgintzako plataforma. Horrez gain, protesta egin dute Bilbon, lan gatazkaren baitan Eusko Jaurlaritzak hartu duen jarrera salatzeko. Hurrengo mahai negoziatzailea hilaren 21 dute bi aldeek eta sindikatuek patronalari dei egin diote bileran akordio batetik hurbil dauden proposamen eta eduki ausartak aurkeztu ditzan. Ordea, tentuz bada ere, Igor Arroyo LABeko koordinatzaile orokorrak kritika bat egin dio Michel Lakuntzaren sindikatuari. Borroka batzuetan Bizkaiko metalgintzan esaterako bere aldetik jokatu izana ez baitute ulertzen. Atzo aurkeztu zuen Arroyok Euskal Herriko langileen lan eta bizi baldintzak izeneko Laben Iparegoa Fundazioaren azken txostena. Hor borroka sindikalen argazki gazi gozoa egin du koordinatzaileak. Gaur gurean izan da gonbidatu nagusia. Matxismo bat, argita garbi, emakume langileak baztertuak eta diskriminatuak direla, alde batetik emakume langileei bidea izten zaiela hainbat eremuetan, sexuen araberako lan banaketa bat dagoelako, eta beste alde batetik sektore prekarizatu eta feminizatu horietan, non gehiengoa emakumezkoak diren, patronalak
areta zikoitzago jokatzen duelako langileekin. Ikusten ari gara negoziazio kolektiboan, blokeatuta dauden hitzarmen horietako asko eta asko feminizatuak dira, eta horren atzean badago patronalaren gutxiespen bat emakume langileek egiten duten lanarekiko. Langile batek bizia galdu zuen atzo Donezte Benene 121 errepidean lanean. Ari zela behargina istripua gertatu orduko, hil zen. Antza makina sanpatzaile batek harrapatu zuen gizona errepidea asfaltatzen zebiltzala. 42 urte zituen langileak eta Barainaingoa zen eskualdeko mediku zerbitzua, suhiltzaileak eta foruzaingoa istripua jaso eta berehala joan zirenara, baina langilea hilda zegoen dagoeneko. Ekin diote jasotakoaren xehetasunak biltzeko ikerketari. Horrez gain, hauteskunde aurreko eta ziurgabetasun ekonomikoko garai batean erreforma fiskalari ateak itxi dizkio Pedro Azpiazu ekonomia eta ogasun sailburuak. Horregatik, oposizioak 2023rako aurrekontuen inguruan akordio bat lortzeko aukera urrun ikusten dute. EH Bilduk, Elkarrekin Podemosek eta PP Ciudadanosek Eusko Jaurlaritzarekin egin duten bigarren bilera sortan parte hartu dute kontuak adosteko asmoz, baina ez da jarrerarik hurbildu. Hiru indarrek balizko itun bat zerga aldaketarekin lotzen baitute. Hala ere, hirugarren hitzordu bat egongo da Azpiazuk talde bakoitzari helarazitako proposamenak aztertzen dituztenean, baina ohartarazi die ez dela zerga aldaketak egiteko unea. Alderdi bakoitzak negoziazio taulan duen kokapena kontuan hartu behar du, eta Jaurlaritzak ekaintza eskuzabalak eta konpromiso sendoak helarazi ditu talde politikoei helarazi dizkiguten gaiei heltzeko. Espero dut gai izango garela akordio batera iristiko, arrakasta kolektiboa izango litzateelako. Bestadetik, 4,7 milioi tona ditu nahi du Eusko Jaurlaritzak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan bota daitezken industria hondakinen kantitatea, eta horretarako industria hondakinetarako 3 zabortegi handitu. Hondakin gutxiago botatzeko eta 2024rako hondakinak modu autosufizientean kudeatzeko plan aurkeztu zuen atzo Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen iraunkortasun eta ingurumen sailburuak. Bilatu behar dugu nolabait autosufizientzia esaten dugu, hau da, erkidegoan behar dugu hondakin guztiak kudeatu. Eta hori egin ahal izateko ze behar dugu? Behar dugu nolabait kanon batzuk ezarri hondakinak kudeatzeko momentuan, eramaten direnean zabortegietara eta bar. Eta tean dugu Euskaraldia datorren ostiralean azaroak 18 hasi eta abenduaren 2 arte 15 egun intentso biziko dituzte ahobizi, belarri prest eta harigune funtzioak beteko dituzten norbanako eta entitateek. 3. edizioa da, ekimena ezaguna da eta garrantzi handia eman diote bultzatzaileek ariketa kalitatez egiteko jendea prestatzeari. Hitzez ekiteko garaia lelopean 16 urtetik gorakoek parte hartuko dute. Euskararen aldeko ariketa kolektibo bat da Euskaraldia eta herritarrek hizkuntza ohiturak aldatzea du xede. Euskaraldia ez da euskararen aldeko kanpaina bat. Euskaraldia da hizkuntza ohituretan aldaketak eragiteko egitasmo bat, ariketa sozial bat. Denak bultzatzen gaitu urrats bat egitera. Eta horixe da aurten ere behin eta berriz azpimarratu nahi izan duguna. Zein izango da zure erronka aurtengo Euskaraldian? Bizkaiko Andrazko sortzaileak saretu nahi ditu best topaketak. Guztira, 26 sortzaile bilduko dituen solasaldi eta emanaldi programa antolatu du zelako kultur kooperatibak larunbaterako Bilbon ikusi. Daukagu hau dela bidearen hasiera besterik ez. Baina uste dut garrantzitsua dela batzea, garrantzitsua dela hitz egitea, ezagutzea eta elkarrekin zer nahi dugun eta nola nahi dugun eraikitzea.
hemendik aurrera sortuko dugun hori, topaketetatik aurrera sortuko dugun bidea. Ez atzera ez aurrerako egoera batean aurkitzen da Bizkaiko Metaleko hitzarmen berriaren negoziazioa. Greba egun berriak deitu dituzte mahai gainean sindikatuek eta gaur gatazkari irtenbidea bilatzeko asmoz legebiltzarreko talde politikoekin bildu da Bizkaiko Metalgintzako plataforma. Horrez gain, protesta egin dute Bilbon lan gatazkaren baitan Eusko Jaurlaritzak hartu duen jarrera salatzeko. Bizkaiko Metalgintzako korapiloa ez da oraindik askatu. Asteartean bildu ziren azkeneko bi aldeak, baina ez zuten akordiorik erdietzi. Azaroaren 21ean greben aurreko azken batzarra izango da. Luze jo du lan gatazkak eta udazkeneko grebaldian tentsioa igo zen, ertzaintzaren jarrera oldarkorra tarteko. Bada Jaurlaritzak patronalaren interesak defendatu dituela grebalariena beharrean salatzeko eta erantzunkizuna eskatzeko manifestazioa egin dute Bilbon. Salatu nahi izan dugu beraien jarrera gatazka honetan eta batez ere greba egunetan gogoratu nahi duguna da beraiek direla ertzaintza bidaltzen dutenek gatazka horiek erreprimitzera eta askotan esan dugun bezala borroka kriminalizatzera, ezta? Protesta egiten ari ziren bitartean halaber, LAB, Comisiones Obreras, UGT eta SK sindikatuko ordezkariak Eusko Legebiltzarreko talde politikoekin bildu dira. Bizkaiko langileen ikuspuntu partekatua dala nola ez hitzarmen duin balortzea, FEBen konpromisoz lan egitea hitzarmen hori lortzeko ere, eta bestetik nola ez poliziaren jarrera gogorra eta salatzea. Momentuz Bizkaiko Metalgintzak akordiorik gabe jarraitzen du eta horregatik azaroaren 28tik abenduaren 2 arte deitutako grebaldiari eutsi diote. Izan ere, azken batzarrera patronalak ez zuen proposamen berririk eraman. Plataformak aldiz 14 puntutako eskaeran 2 mugimendu egin zituen negoziazioa desblokeatzeko asmoz. Bitartean patronalak aurreko proposamenarekin jarraitu du. Hau da, 4 urtetarako gehienez jota tauletan 16% soldata igoera egitea. Baina sindikatuen arabera horrek ez du bermatzen sektoreko langileen erosahalmena, eta hori marra gorria da langileen ordezkarientzat. Bizkaiko zaharetxetako lan hitzarmenaren negoziazioak blokeatuta jarraitzen du eta sektoreko langileek egunero pairatzen dituzten prekarietatea eta lan eskubide urraketak salatzeko grebara deitu ditu LAB sindikatuak Bizkaiko zaharetxe pribatuetako langileak gaurko egunez eta bihar. Egoera da larria, oso larria. Erresidentzian gaude langile barik. Erresidentzian gaude estresauta gau hori, txarto. Zergaitik, eoten naiz ni bakarrik 15 oneri janari emoteko. Zelan egiten duzu hori, ezin da. Oso larria da egoera. Eskatzen dugu Sergio Murillori jartzeko gurekin hitz egitera. Berak baloia beti botatzen dabe kanpora, beti botatzen dabe. Es un tema entre empresa y trabajadoras eta ez da egia. LABek aste honetarako egindako greba deialdia aipatuta, esan behar da datorren astean ere lanuztea izango dela sektorean, kasu honetan, ELA sindikatuak deituta dagoeneko 9 greba egunekin dituzte. Baina patronalek urratsak ematen ez dituztela ikusita, beste 5 greba egun antolatu dituzte azaroaren 21etik 25era. Bai, eta gainera, jakinda 255 milioi euro jaso dituztela patronalak eta ere langileen soldatak izoztuta daudela, ez direla kontratazio gehiago egiten, ez direla bajak lehenengo egunetik ordezkatzen, ikusten dugu momentua dela berriro kalera ateratzeko. Eta gainera, hemen 2023an diru gehiago sartuko da, modelo aldaketa bat egongo da, nordikoagoa den modelo batera hurbilduz, unidades convivenciales ditzen dena erderaz, eta hor ratioa bai ez dela berdina nordikoekin alderatuta, ikusi behar dugu, sartuko dela, modelo aldaketa bat egongo dela, baina bakarrik eurei interesatzen zaien aldetik.
Ela, Lab eta Esteila sindikatuek elkarretaratzea egin dute asteazken honetan Lakuako gobernuaren Donostiako egoitza aurrean hezkuntza lege aurreproiektuarekiko desadostasuna adierazteko. Hezkuntza legean sare publiko bakar euskaldun eta propiorako bidea jorratzea eskatu dute. Es el momento de decirlo en voz alta y de interpelar a las fuerzas políticas para exigirles que cambien por completo el rumbo que tiene la Ley de Educación del País Vasco. No a esta ley. El Departamento de Educación viene adoptando desde hace años medidas de apoyo permanente a la red privada. Con la escuela pública en la boca, pero con la escuela privada en la mente, los miembros del gobierno están poniendo la escuela pública en vías de desmantelamiento progresivo. Ahora la nueva Ley de Educación pretende, a través del denominado Servicio Vasco de Educación, igualar la escuela pública y la privada. Desdeña garantizar el crecimiento de la pública y, en consecuencia, consolida el sistema dual con la segregación que ello conlleva. Es una trampa. Eusko Legebiltzarreko lau alderdi nagusiek sinatutako hezkuntza akordioaren inguruan hautsak harrotu dira berriro ere. Atzo publiko egin zuten Eusko Jaurlaritzak aurrekontuen negoziazioetan PP Ciudadanoseri eskaini diola itunpeko ikastetxeetan 2 urteko haurren gelak ere ituntzea, ekaineko agindu batean ere jada jasota dago, eta aurreskolak patzuergoa doako izatea hori ere jakinekoa zen. Lehenengo neurriak ezinegona sortu die itunaren sinatzaileetako biri, EH Bilduri eta Elkarrekin Podemoseri. Gogor mintzatu da Elkarrekin Podemoseko bozeramaile Miren Gorrotxategi Eusko Legebiltzarrean eta Eusko Jaurlaritzari hezkuntza ituna ustea leporatu dio. Entzun dezagun. Hain zuzen ere, 2 urteko gelak konzertatzea, ituntzea eskaini zion. Ekintza hau, gobernu ekintza hau, onartezina da. Egindan moduagatik eta edukiagatik. Egindan moduagatik, Partido Popular Ciudadanos sartzen duelako alderdi politiko bat hezkuntza itunetik kanpo dagoena eta kanpo dagoena gainera arrazoi konkretu batengatik. Eta da itunaren muinetik antipodetan dagoelako. Euskal eskola publikoaren indartzea eta segregazioari aurka egitea horren kontra agertzen dalako. Comisiones Obreras, Lab, Ela eta UGT sindikatuek grebara deitu dituzte Bizkaiko zerbitzguneetako langileak abenduaren 1etik 5era patronalak eskubideak eguneratzeko hitzarmena sinatzeari etengabe uko egin diolako. Arabako administrazio auzitegiak ez duen hartu Eusko Jaurlaritzaren helegitea eta eutsi egin dio Basurtuko ospitaleko bihotzeko kirurgia zerbitzua Gurutzetako ospitalera lekualdatzeko proiektua behin-behinean eteteko erabakiari azaroaren 4an hartu zuen auzitegiak kautelazko neurria medikuek abiatutako auzibidea argudiatu bitartean. Argudiatuta prozesuak aurrera jarraitzeak kalteak eragin ditzakeela. Gaur publiko egindako autoan epaileak dio kautelazko neurriaren premia justifikatuta dagoela zerbitzuaren lekualdatzea egiteko ezarritako data kontuan hartuta Jaurlaritzak gaur itxi nahi zuen Basurtuko bihotzeko kirurgia zerbitzua. Haren arabera Basurtuko zerbitzua ixteak zuzenean eragingo dio. Zerbitzu horri auziaren gaineko epai irmoa ematen denean, ura ixtearen kontrakoa bada. Eta sindikatuek iragarri dute akordiotik oso urrun jarraitzen dutela Arabako ardogintzan, izan ere negoziazioak urtearen hasieran hasi zituzten.
Baina berehala bertan behera geratu ziren desadostasunengatik. Gauzak horrela, ardogintza sektoreko sindikatuek Arabako batzar nagusitara jo dute, bizi duten egoera prekarioa azaltzeko. LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuak berriz bildu dira gaur Gasteizen eta azaldu dutenez egoerak hobera egiten ez badu grebak eta lanuzteak burutuko dituzte. Arabako ardogintzako langileek urriaren 21 egin zuten hitzarmen duinaren aldeko lehenengo mobilizazioa, Bastidan kotxe karabana antolatu zuten hain zuzen ere. 2022an hasi zen hitzarmenak negoziatzen, baina bilerak bertan behera utzi zituzten, eta orduan LAB, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek erabaki zuten 2021an hasi zituzten mobilizazioak berriro antolatzea. Oraingoan Arabako batzar nagusietara jo dute sindikatuek egoera azaltzeko. Sindikatuen esanetan akordioak oso urrun jarraitzen dute. Soldata igoerei dagokionez aldaketa txiki batzuk eman dira. Hala ere, gainontzeko edukien inguruan ez dute erantzunik jaso. Besteak beste jardunaldiari eta istripuen ondoren ahalmenaren jaitzierari dagokienez. KPIko ehuneko bermatzea hitzarmenan, eta gero jardunaldiari dagokionez, 2023 urtean 8 ordu jaistea lanaldian, eta 2024an beste 8 ordu. 10 urte baino gehiago daramagu ordu berdinekin. Eta gauzako bera ez badira jaten, baina lanuztekin edo grebekin hasiko gara. Gauzak horrela Arabako batzar nagusietan egindako agerraldiaren ondoren mobilizazioa egin dute 3 sindikatuek. LAB iragarri duenez abenduaren batean mobilizazioa aurreikusita dago, horrez gain Comisiones Obreras eta UGT-rekin adostuari da Gasteizen ospatzen den ardo Araba testu inguruan sektorearen egoera bertara eramatea. Ordea aipatu dugu lerroburuetan ere. Hondakinen testu inguruan duela urtebete onartutako hondakinen kudeaketarako planak aurreikusitako balorizazioa azpiegiturak eraiki bitartean 2030 arte sortuko diren beharrak asetzeko Jaurlaritzak zabortegiak berrireki eta handituko ditu. 2 dira berriro zabalduko dituenak eta beste hainbat handituko ditu. Iragan urtean onartu zen hondakinen kudeaketarako plana eta bertan aurreikusitako balorizazio azpiegiturak eraiki bitartean 2030 arte sortuko diren beharrak asetzeko Eusko Jaurlaritzak zenbait zabortegi irekiko ditu berriro edo handitu egingo ditu. 2 dira berriro zabalduko dituenak eta beste hainbat handituko ditu. Zaldibarko zabortegia itxita hutsune hori betetzeko helburua dute eta aldi berean hondakinak Euskal Autonomia Erkidegotik kanpo eraman behar izatea galarezi nahi dute. Ezin dugu gure dependentzia eraman aldameneko erkidegoetara. Guk egin behar dugu eta zikloa ondo itxi behar dugu. Testu inguru horretan erronka nagusia dute aurretik. 2030an zabortegira emandako hondakinen ehunekoa 15% murriztu nahi dute. Horretarako besteak beste kanon bat kobratuko diete enpresei zabortegian isuritako tona bakoitzeko. Behar dugu nolabait kanon batzuk ezarri hondakinak kudeatzeko momentuan, eramaten direnean zabortegietara eta bar. Helburu horrekin 2023tik aurrera enpresek 10 euroko kanona ordaindu beharko dute zabortegira eramandako hondakin tona bakoitzeko. Jaurlaritzaren asmoa da EAen kanona 20 eurokoa izatea 2024tik aurrera. Gauzak horrela Artxanda eta Epele berriro irekitza aurreikusi du Eusko Jaurlaritzak eta bai Epele eta baita Gardelegi zein Igorreko zabortegiak ere handitzea. Horrekin batera Biztibieta eta Betearteko zabortegien iraupena luzatuko du. Bide horri horretan balorizazio azpiegiturak eraikitzen doazen bitartean zabortegiak ixten joango direla iragarri du Arantxa Tapia Jaurlaritzako ingurumen sailburuak eta 2030tik aurrera Gardelegi, Igorre, Zaia eta Izmendi baino ez dira zabalik geratuko. Erreakzio katea eragin du Jaurlaritzak aurkeztutako hondakinen kudeaketarako planak. Gasteizko udalak ezezko borobila eman dio Jaurlaritzak Gardelegin amiantoa bezalako hondakinak arriskutsuak biltegiratzeko egin duen proposamenari. Bizkaian Artxandako zabortegia irekitzearen kexu da ekologistak martxan taldea. Gipuzkoan berriz ingurumen departamentuak salatu du hondakinen plangintza horretan galdu den denbora.
Eusko Jaurlaritzaren berriak zenbait erreakzio sortu zituen, batez ere Gasteizko udalean. Udaleko ordezkariek iragarri zuten Gasteizko udala ez zegoela aldaketa horren alde, eta Gardelegiko zabortegiak hurrengo 10 urterako edukiera duela. Izan ere, argitu zuten udalak ez zuela baimenduko hondakin arriskutsuen sarrera. Eusko Jaurlaritzak hondakinen kudeaketarako plana aurkeztu berritan ezinegona sortu du zenbaitengan. Jaurlaritzak 2 zabortegi berrireki eta beste 2 handitzeko plana aurkeztu du. 2030 urtera bitartean sortuko diren beharrak asetzeko izango dira, eta Euskal Autonomia Erkidegotik kanpo zaborrak eramatea saiestu nahi da. Horrek bere baitan hartzen du zabortegi batzuetan hondakin arriskutsuak sartzeko aukera. Hori da hain zuzen Gasteizko udalak Gardelegin onartuko ez duena. Gasteizko udaleko iturri jakinarazi dutenez, Gardelegiko zabortegia handitzeko beharrik ez dute ikusten. Udalaren aurreikuspen eta planek bermatzen dutelako biltegiratze gaitasun nahikoa, datozen 10 urteetarako behintzat. Baina hori bakarrik ez, Gorka Urtaranen udal gobernuak ezezko borobila eman dio Jaurlaritzak Gardelegin amiantoa bezalako hondakin arriskutsuak biltegiratzeko egin duen proposamenari. Gogoratuta udalak berak eskatu behar duela horretarako baimena, zabortegiaren jabea den aldetik eta ez duela alakorik eskatuko. Bizkaian ere bada kezkarik, Igorre, Lemoa eta Maiabiko zabortegia zabalduta lurraldeak bilduko direlako 2030 artean behintzat erkidegoko hondakin gehientsuenak, eta kezka batez ere Artxandako austera ere irekiko delako. Hain zuzen ekologistak martxan taldeak salatu du Lindano atzema zuten lekuan zabortegia austera irekitzeko planak eskatzen duela gutxienez eztabaida ireki eta gardenagoa. Estaba contemplado ya en el plan territorial parcial de Vizcaya y también en el PGU de Bilbao, estaba contemplado como futuro parque metropolitano de Artxanda. Es decir, que Artxanda en principio iba a ser un parque metropolitano, no un lugar de vertidos. Gipuzkoan berriz Jose Ignacio Asensio ingurumen diputatuak Euskadi Irratian salatu du plangintza horretan galduen denbora. Asensioren hitzetan hondakinak kudeatzeko azpiegiturak ezinbestekoak dira eta azkar egin behar da. Birziklatze eta valorizazio azpiegitura behar ditugula, azkar gaina behar ditugula, eta hori azkartu egin behar dela, eta bitarteko azpiegiturak ere behar ditugu, eta hortarako ezinbestekoa da zabortegi batzuk erabiltzea, ez? Iriki edo erabiltzea. Baina hori esan da, nik uste dut berandu gabiltzala, eta hemen, esan bezalakoa, azkartu egin behar dugu. Tapiari eskatu dio plangintza azkartu egin behar dela, legealdia bukatuko delako eta ez dakitelako zein azpiegitura izango dituzten. Igor Arroyo Lab sindikatuko idazkari nagusia elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Bere esanetan, 800.000 lagunek 2 langileetatik batek ez du diru sarrera nahikorik bermatuta, ez da enplegurik ere, egoera ekonomikoari dagokionez nabarmendu du oso oinarrizkoa dela soldatak KPIaren arabera eguneratzea. Izan ere, azpimarratu du langileek bataz beste 6.000 euro galdu dituztela urtero azken 10 urteetan. Horrela da, batzuetan datu isolatuak erabiltzen direnean ez dugu antzematen egoeraren larritasuna bere osoan, eta guk 3 datu gehitu ditugu. Alde batetik langabezian dauden langileak, beste alde batetik enplegu bat izan bai, baina 1.400 euro gordin baino gutxiago jasotzen dutenak hilero, eta 3. populazio inaktibo bezala agertzen diren pertsonak, baina oso aktibo daudenak. Bereziki, etxeko lanetan aritzen diren emakumeak 200.000 Euskal Herrian, estatistiketan kontutan hartzen ez direnak. Horiek guztiak batuta 800.000 dira. Alegia, 800.000 lagun, 2 langiletik batek, ez dauka bermatuta diru sarrera nahikorik, eta ez dauka, kasu askotan, enplegua ere bermatua. Egungo testu ingurua guztiz zeharkatuta dator inflazioarekin, soldatak KPIaren arabera eguneratzea da erosa ahalmenaz galtzeko aukera bakarra? Hori da neurri gakoetako bat, eta guretzat oso oinarrizkoa, gutxieneko bada, guztiz arrazoizkoa. Langileok azkeneko 10 urteetan 6.000 euro urtero galdu ditugu bataz beste, eta ezin dugu onartu, ez dugu onartuko beste soldata galerarik. KPIaren araberako soldata igoerak egin behar dira, horretarako ari gara lanean enpresetan, horiek badira ondasuna banatzeko borrokak, eta horrekin batera zerga politika bat ere egin behar da. Hau da, zerga politikaren bidez ere banatu egin behar da
Euskal Herrian sortzen den eta guztiontzat bizitza duin bat bermatzeko nahikoa den aberastasun hori. KPIaren igoera, berrio diot, gutxieneko bada eta enpresa guztiek hartu dezaketen neurri bat da. Ikusten dugu gainera nola enpresa handi batzuk erabiltzen duten enpresa txiki batzuen egoera aitzaki bezala KPIaren araberako soldata igoerak ez planteatzeko. Baina erabat hipokrita da beraien jarrera. Beraien nahi da enpresa txiki horiek inestea. Kapitalisten edo enpresarien artean ez dago elkartasunik, kompetentzia hutsa baizik. Eta ikusten duguna praktikan da, hitzarmenetan zeresan handia daukatenak direla enpresa handiak. Adibidez, Bizkaiko Metalean, 4 enpresa handik daukate erabakitzeko ahalmen nagusiena. Eta horiek dira, eta ez txikiak, uko egiten dut diotenak KPIaren araberako soldata igorei. Eta horregatik, bizitzen ari gara, inoiz ez bezalako, edo behintzat azken hamarkadan ez bezalako, mobilizazio eta greba dinamika bat eta giro bat lantokietan. Bizkaiko metalgintzako hitzarmenaren negoziazioa izan du hizpide eta nabarmendu du patronalak jarrera aldatu ezean, grebek eta mobilizazioek jarraituko dutela. Era berean, dio ez duela ulertzen elak mobilizazioak eta greba egunak bere aldetik deitu izana. Oinarrizkoak diren aldarrikapen batzuk ontzat eman beharko lituzke. 6 greba egun egin ditugu, beste 5 greba egun egingo ditugu, eta esan behar dut, greba egun horietan jarraipena oso zabala izan dela. Metaleko langileak badaude oso motibatuta, baina ere oso haserre patronalen jarrerarekin. Zer da planteatzen dutena metaleko langileek? Lehenengoa KPIaren araberako soldata igoerak. Oso, berrio diot, oso aldarrikapen oinarrizkoa. Bigarrenik, azpikontratetan dauden langile hoien eskubideak aitortzea. Eta hirugarrenik, emakumekiko dagoen diskriminazioa bai kontratazioan eta bai promozioan horrekin guztiarekin amaitzea. Hori ere bada soldata arrakalarekin amaitzeko bideetako bat. Sektore feminizatuetan hitzarmen duinak lortzea, baina baita ere sektore maskulinizatu horretan emakumeen sarbidea ahalbidetzea. Nire galdera da, ze arrazoi dauka patronalak olako oinarrizko eskariei ezezkoa emateko? Inork ez dugu lertzen, eta horregatik patronalak bere jarrera aldatu ezean, grebek eta mobilizazioek jarraituko dute. Lan istripuen inguruan ere kezkatuta agertu da, batez ere haien ezaugarriengatik entzun. Gainera, oso kezkatuta gaude lan istripuen kopuruagatik, baina baita ere gertatzen diren lan istripu hilgarri hoien ezaugarriengatik. Udan esaten genuen, 10 bat hildako gertatu ziren altueratik erortzerakoan. Eta altueratik erortzen baldin bada lanean ari den langile bat, horrek esan nahi du ez daudela beharrezkoak diren babes mekanismoak ezarritak. Eta azkeneko biak, bai Nafarrokoa eta beste bat Gipuzkoan izan dira makinek harrapatuta. Eta nik esaten dut, Industria 4.0 aipatzen denean, makinak, nolatan makina batek, nola egiten dugun makina bat, langile bat ezarrapatzea, hori erabat ikertua dagoenean. Europa mailan daudenean neurriak, konortea galtzen duen langile batek makina batean ari denean, harrapatua izan ez dadin daudenean oso neurri zehatzak, zergatik ez dira aplikatzen ari neurri horiek? Ez dira aplikatzen ari, patronalak ez duelako horretarako interesik, eta Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroko gobernuak ez dutelako egiten horren jarraipenik. Eta oso merkea zaie langilei, segurtasun legea ez betetzea, eta oso garesti langilei. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako hezkuntza legeak etorkizuneko hezkuntza sistemaren oinarriak jarri beharko lituzkela dio. Hala ere, Arroyok salatu du Eusko Jaurlaritzak ez duela sistema duala gainditzeko asmorik. Guretzat, oso momentu importantean gaude hezkuntzan. Arazo asko daude hezkuntzan. Segregazioaren arazoa, euskalduntze prozesuak ere baditu bere hutsuneak, badagoen konpetentzia ikastetxeen artean, guk uste dugu orain arteko gestioa nahiko txarra izan dela hezkuntzan, eta horren ondorioz arazoak pilatzen joan dira. Eta orain, hezkuntza lege baten eztabaida planteatzen denean, heldu beharko genieke arazoiei eta etorkizuneko hezkuntza sistemarako oinarria jarri beharko genituzke. Gure ustez, alde batetik, hezkuntza mailan erabateko eskumenak aldarrikatu beharko genituzke Euskal Herrian. Bestetik,
euskalduntzen ez duten hizkuntza ereduak gainditu beharko genituzke eta murgiltze eta mantentze ereduak ezarri. Eta baita ere iruditzen zaigu Espainia mailan transizioaren ondotik elizarekin adostuta ezarri zen hezkuntza sistema dual hori, hau da, nagusiki elizaren esku dagoen pribatua eta gero publiko nahiko zentralizatua, eskema dual hori amaitu beharra dagoela. Eta joan behar garela sare publiko bakar, buru jabe, berri, dezentralizatu berri baterako. Euskal Herrian egon dira hezkuntza esperientzia oso interesgarriak, bai eskola publikoetan, ikastoletan, eta iruditzen zaigu hartu behar dela horko onena eta sare publiko berritu hori eratzeko transizio edo konfluentzia prozesu bat diseinatu behar dela. Eta guk ikusten dugu Eusko Jaurlaritzak ez duela horretarako inolako interesik. Ematen du neurri batzuk partzialak plantatzen ari dela segregazioaren gaian edo bestelakoetan, baina funtsean egungo hezkuntza sistema dual hori mantentzea dela bere anbizio bakarra. Urtebete igaro da Eusko Jaurlaritzak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako espetxeak kudeatzeko eskumena jaso zuenetik. Beatriz Artolazabal Eusko Jaurlaritzako berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburuak azaldu duenez, jasotako herentzia kudeatzea ez da samurra izan, baina Jaurlaritza pozik dago egindako bidearekin. Hain zuzen ere, PP Ciudadanos taldeak eskatuta agerraldia egin du Legebiltzarreko giza eskubideen batzordean. Hainbat datu esanguratsu eman ditu, jakinarazi duenez, Eusko Jaurlaritza atzera botatzen ari da zigorra, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako kartzeletan bete nahi duten presoen eskaerak toki faltagatik. Egoera horrek lekuz aldatzeko aukera mugatzen duela esan du, Artolazabalek eta 8 euskal presori eragin diela. Urtebetean Jaurlaritzak atzera bota ditu 220 presoen gerturatze eskaerak eta 178 baimendu ditu. Horetatik 81 euskal presoei dagozkie. Eta munduko biztanleriak 8.000 milioi pertsonaren langa gainditu du eta populazio horrek alde handiak ditu kontinente eta herrien artean. Zein ondorio atera daiteke, zein erronka planteatzen dira gurean epe motzean zer suposatuko du gizartearen zahartze hori. Iker Bigizkarguneagak gaia landu du, garan berak eman dizkigu gakoetako batzuk entzun dezagun. Demografia ardatz. Zenolako aldaketak espero daitezke, hemendik aurrera, batez ere demografia goraka doazen herrialde horiek ikuspuntuan izan da? Hemendik aurrerako hamarkadetan espero daitekena da aurrera igotzen jarraitzea, batez ere herrialde zehatz batzuetan eta kontinente batzuetan, Afrikan hain zuzen ere, eta 2001 urrera 10.000 hortik aurrera pixka bat iragartzen. Baina kontua da gaur-gaurkoz eta 8.000 milioi izatera duenean gizartearen ekologikoa oso dela, elgaratzen 10.000 milioi biztanle izatera heldu behar dagoeneko baliabideak mugarri gazten aritzeko, eta arazoa une honetan kontsumo eredua jasan gaitza da, kontuan hartu behar dugu une honetan eta errekurtso beharrietan planeta galtzatzen ditugula urtero, pako konta 3 planeta izango dirateke, eta esan bezala hurrengo hamarkadetan igotzen jarraituko badugu, hori gaitza da edonola. Ostera ez, eta monetaren bestaldean egongo litzateke Europa edo Asia bezalako kontinenteak, atzerakada daukatela biztanlerian krisiaz edo demografia krisiaz hitz egiten dela, demografia beherantza doala alegia zahartzea ematen ari dela, zer suposatuko du honek? Bai, atzerakada baino, ematen ari dena zahartzea izaten ari da, hendik atzerakadarik ikusten, baina bai zahartzen nabarmena, Europan aldeko garatu honetan batez ere, ez horren oski terturako eragina izango du gastu sozialean, geretu dinduagoa izango delako, bai lan merkatuan, honetan adibidez Europan adin ertain urtekoa da, eta horrek urteetan golpea eragingo dio lan merkatuari, eta hor zabaltzen da eztabaida bat dena eta dena migrazioaren edo migrazio
izaera utilitarista bat ari dela zabaltzen. Aipatzen dute, Europan ematen ari den horri aurrean migratzaile kopuru beharko genukela. Eta hori nik uste dut arriskutsua dela migrazioen esan bezala izaera utilitarista bat edo piezak izan bezala zatzen dugu. Eta hori ikuspuntutik sartzea da eta sekulako mezu arriskutsua. Migratzea oso erabaki zaila da, bere batea oso gauza zaila da, oso gogorra, ikusten ari gara, urtero jende asko bidean egiten dela, eta nik uste dut migrazioaren ikustu utilitaritza hori benetan kontuan hartzekoa eta arriskutsua izan daitezela. Kontra zuzenean hori da, baina beste mezu bai. Eta gai zaldatuta Iruñeko talde bortxaketako espetxeratu baten zigorra arintzea eskatuko dute. Soilik baietz da baietz legearen interpretazio jakin bati helduta, zenbait sexu erasotzaileren zigorrak arintzea erabaki dute epaile batzuek, eta Sanferminetako bortxaketagatik espetxean den gizon batentzat ere, aringarria eskatuko du haren abokatuak. Soilik baietz da baietz legeak 200 boto baino gehiago lortu zituen Espainiako kongresuan aurten. Hay jueces que no están cumpliendo con la ley. Los estereotipos, el machismo, pueden comprometer la imparcialidad y la integridad de los sistemas de justicia y que esos mismos estereotipos, ese machismo, puede hacer que haya jueces que apliquen erróneamente la ley o que la apliquen de forma defectuosa. Hizkuntzari helduta ordea euskararen erabilera atzeraka ari da nabarmen. Udalerri euskaldunetan euskaldunak 80% baino gehiago diren herrietan izan dira galerarik handienak, baina erabileran ere bai lehen hizkuntza euskara dutenen zenbatekoa Nuemak aztertu duenez. Gasteizen hiri autobusak doakoak izango dira 12 urtez azpikoentzat abenduaren 12tik. Gasteizko alkateak Gorka Urtaranek iragarri duenez, abenduaren 12tik aurrera 12 urtez azpikoek doan bidaiatuko dute Tubisaren garraio zerbitzuan. Azaroaren 21tik udalaren webgunean eskatu dezakete doako garraio txartela. 5 urtetik berakoek dagoeneko erabiltzen dute doako garraioa.
Norman Foster arkitekto britainiarrak jarri du Arte Ederren Museo berriaren lehen harria. Denboraren kapsula egunkariekin, txanponekin eta obraren hasierarako azken izapidea formalizatzen duen zuinketa aktaren kopia batekin lurperatu ondoren hasiera eman zaio eskuartzeko txandari Txillida Jolean. Fosterrek eta Uriartek eman diote amaiera ekitaldiari, obraren hasiera simbolizatzen duten eta museoaren diseinu industrialaren bilduman gordeko diren paletako bat sinatu. Entzun dezagun, Bingen Zupiria. Museoa beti saiatu da artearen ikuspegi zabala eukitzen. Eta gaur, aitortzen dugu, zorioneko sentitzen garela, Bilboko museoa aldi berri batean sartzen delako ampliazio honekin. Museoaren gune berriak, gure gainean egongo den Agravitas gune berriak, aukera eskainiko digu beraz, etorkizunari ilusioz eta ambizioz begiratzeko. Azaroaren 19tik 27ra Txotxongiloen nazioarteko jaialdiak 41. edizioa ospatuko du. Txotxongiloen eta munduko objektuen antzerkiaren ikuspegi batetik. Ikuspegi hori ez da ikuskizunen emanaldi hutsean oinarrituko, baizik eta pentsamendu eta ikaskuntza espazioak proposatuko ditu. De la mano de Concha de la Casa y siempre egunon guztioi berroketa bat promesua ari modea ikasleekin. Que Maren también en su pieza ha ido directa con respecto a o sea, multidisciplinar. Yes, Mr. McCormick. Yes, it's only a paper moon hanging over a gun. Ni ez naiz Mikel Laboa komikia sortu dute Unai Iturriagak, Arkaitz Kanok eta Joseba Larretxek, eta ohiko biografia bat egin beharrean, arriskuak hartzearen alde egin dute egileek. Begira. Batzutan erraza da banatzea nork egiten duen gidoilari lana eta nork egiten dituen marrazkiak, baina esango nuke kasu honetan, argi dago marrazkiak nork egin dituen, baina gidoilari lana, esango nuke lan konpartitu bat ere izan dela neurri bat ere. Izan da bidean edo eraikitzen joan den proiektu bat denbora eman digulako aukera hori eta katedrarrak eman digulako margen hori eta konfidantza hori. Badakigu Mikelen figura abarka ezina dela, ez dago denen gustu egiteri bakoitza bat oka bere Mikel Laboa, baina uste dut hemen islatzen saiatu garen Mikel Laboa guzti ora ere izan daitekela. Eta hemen agertzen den Mikel Laboa ez zegoela kontatu. Laboaren konturik insolitoenetako bat da, bere kantu bat berbera, txoria aipatzeagatik ezagunena, berdin kantatu daitekeela ezkontza batean, edo bileta batean, edo futbol estadio batean, edo xuxurla batean, edo zehazka kanta gixara, edo euforia parranda zale batean. Hori oso gauza arraroa, itxia, behin gertatzen. Pantailaldiak ekimena abian da, iragan ostiraletik. Horren arira, azken egunetan zenbait gazte taldek ikus-entzunezkoetan euskarak duen presentzia urria salatzeko protestak eta margoketak egin dituzte.
Aste honetako musika zuzenean saioan kokein taldeko kideekin egingo dugu hitzordua Atomika lana gertutik ezagutzeko. Gaur 10:00 saio osoa ikusgai Hamaika telebistan, hamaika.eus webgunean eta sare sozialetan ikusi Koldo Tamendi aurkezleak egin digun aurrerapena. Kokein taldea izango da gaurko musika zuzenean telebista saioaren protagonista nagusia. Taldearekin Eibarren egin genuen hitzordua, argitaratu berri duten Atomika diskoa ezagutzeko. Honako diskoa taldearen estudioko 7. emaitza da, 20 urte pasatxo iraunduen musika bidean. Taldeak lasai hartu ditu gauzak, eta azken urteetan zuzenekoak eta diskoak tartekatu izan dituzte. 2019an Lera diskoa ikusi zuen argia, taldearen 20 urteak ospatzeko egin zuten disko txikia. Digitalki kreatu zen eta grabaketak Gaztain estudiotan burutu zuten. Einaut Gaztainaga izan zen soinu teknikaria, eta bideo horretan taldearen musika norabide berria markatu zuen disko txiki horrek. Horrela iristen gara Atomika diskara. Bertan, roka zutabe nagusi izaten jarraitzen du. Baina era berean badira bestelako erritmoak ere, eta era berean elektronikara gertualdi bat. Sinteak badira eta gitarrak sinteak bezala erabili izan dira hainbat kantuetan. Hoiekin batera betiko gitarra zorrotzak eta base erritmikoa, eta guztiaren gainean Saloaren ahots potentea. Kokein taldearen talde formazioa apenas izan du aldaketa azken urte hauetan guztietan. Saloa ahotsetan, Iker eta Txitxez gitarretan, Jatxu basuan eta Lete baterian. Hori izan da taldeak azken 20 urte honetan izan duen talde formazioa. Diskoak eta zuzenekoak tartekatu izan dituzte urte hauetan guztietan. Taldearen aroak errespetatuz eta taldekide bakoitzaren aroak errespetatuz ere. Atomika disko berrian 8 kantu barneratu dituzte. Taldeak azken 2 urte hauetan Entsegu lokalean sortutako kantuak, hainbat kolaborazio badira. Horietako lehena, Miren Arbaizarena da, Maizena. Kantu batean hartzen du parte, eta kantu horretan Zaloarekin batera abesten du, ahots joko polita sortuz. Bigarren kolaborazioa Ezpalak taldeko Juanjorena da. Azken garaian zer esan handia eman du Ezpalak taldea. Diskoak eta zuzenekoak tartekatzen ari dira azken urte hauetan guztietan, eta gaur egun Euskal Herrian den rock talderik importantena izan daiteke. Era berean, esan daiteke bere abeslaria den Juanjok ere kriston ahotsa duela, eta disko honetan ere horrela islatzen du. Diskoan topa daitekeen 3. eta azken kolaborazioa Kiliki Freskorena da, Chill Mafia taldeko kidearena. Ispiluari begiratzean izeneko kantuan hartzen du parte, bai eta kantu horrekin egin duten bideoklipean ere. Rock kantu boteretsu bat da honakoa, eta azken zatian Kiliki Fresko sartzen da bere abesteko era bereziarekin. Diskoa kalea zuzeneko emanaldietan aritzeko gogoz da Ibarko taldea. Lehen geltokia Durangoko azokan izango da, ahotsenean, eta hortik aurrera Euskal Herria zeharkatu nahi dute. Era berean, taldearen asmoa atzerrira edo Estatu Espainola joatea da ere, disko berria aurkezteko. Esan bezala, gaur gaueko 10:00 aurrera, hemen Hamaika telebistan, Kokein taldea, musika zuzenean, telebista saioan. Eta albistegiarekin amaitu baino lehen, Euskaraldiaren hasieraren atarian Euskal Herrian motorrak berotzen. Hasi dira, arratsalderako egitarau oparoa antolatu dute 5 hiriburuetan, baita herri eta eskualde askotan ere, Baionan, Bilbon, Donostian, Gasteizen eta Iruñean Aubizi eta Belarri prest mordoa elkartu dira. Hasiera ekitaldiak ez ezik, kontzertuak eta emanaldiak ere izan dira. Hitza. Inguruan eragiteko ekintza. Berriz kalera ateratzeko garaia.
euskararen aldeko kanpaina bat. Euskaraldia da, hizkuntza ohituretan aldaketak eragiteko egitasmo bat, ariketa sozial bat. Denak bultzatzen gaitu urras bat egitera. Eta horixe da, aurten ere behin eta berriz azpimarratu nahi izan duguna. Zein izango da zure erronka aurtenko euskaraldian? Esazu hitz bat sendotuko naiz, hitz bakar bat esua pizten du maiz, martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Zu etxerako eta zu kalerako, jolaserako eta lanerako, martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Joseba Irazoki eta Lagunak taldearen Luka bestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Astelehenera arte. Ni naiz Luka, bigarren pisuan bizi naiz, zugandik hurbil bizi naiz, uste dut ikusi nauzula. Arazak borroka ez galdetu, zer den ez galdetu, zer den ez galdetu, ez galdetu zer den. Baldarra naizelako, izan dela uste du, saiatzen naiz ozenkiet solasten, saiatzen naiz arroegi ez jokatzen, negarrekin arte bakar jotzen dute, zergatik den ez duzu galdetzen, ez duzu
aparteko eskaintza zure maila egunean jartzeko. Eta aste miragarri honetan, umore eskasarekin segituko dugu gaur osteguna dugun honetan. Izan ere, zorioneku daukana txil mafiaren txaleku. Eta ikusten duzue, publizitate ordaindu ez duen Astore markak bereziki txil mafiari eskenetako serie berezi hori agortu egin dela 3 ordu besterik. Ez du iraun serie berezi honek neugorreri aurre egiteko goizaldeko lehen izpi horiekin batera oraindik ere irauten duen besta horretan bizirik ateratzeko. Aizue, 3 ordu, irulegiko aurkinkuntza gertatuta 3 ordutan merchandisinarekin atera den aurrenekoa bestela sartu berriako dendan. Ikusi besterik ez, irulegiren ondorenak zer nolakoak ekarri dizkigun. Gehiago ere bada, ostegunari heldu dizagun. Hitza. Inguruan eragiteko ekintza. Berriz kalera ateratzeko garaia. Euskaraldia ez da euskararen aldeko kanpaina bat. Euskaraldia da hizkuntza ohituretan aldaketak eragiteko egitasmo bat, ariketa sozial bat. Denak bultzatzen gaitu urrats bat egitera. Eta horixe da, aurten ere behin eta berriz azpimarratu nahi izan duguna. Zein izango da zure erronka aurtengo euskaraldian? Esazu hitz bat sendotuko naiz, hitz bakar bat esuak pizten du maiz, martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Zu etxerako eta zu kalerako, jolaserako eta lanerako, martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Ez altzen egiten euskaraldiak egin diola bere bideari, pantailaldiak oraindik ez, pantailak euskaraz 11ak babestuta, 8 eguneko ibilbidea belaunaldi berriek ez dutela kontsumitzen euskaraz. Bai, baina akaso gehiago ekoitzi behar da? Tira, denon asko dagoen kontu bat, aho bizi, eta bestelako kontuak ere bai, baina datozen egunotan kanpaina ez den euskararen aldeko kanpaina honek Kike Amonarrizek ez duen kargatu ez da irulegikoa. Baina Nafarroako gobernuak akaso bai? Bueno, tira, edonolare, abenduaren 3an Nafarroaren egunean eta euskararen egunean izango du azken muga hori, aurtengo euskaraldiak. Baina izue, bazen ekiten irulegik askorako emango duela, hau hasi besterik ez da egin. Ikusi bestela, zenolako gauzak ari den jendea jaurtitzen esango dugu. Halako gauzak jaurti egiten direlako sare sozialetara. Hori bai, ikustaldiak milaka ditu honezkero. Eta euskarafobia honetan, erantzun moduan, hauxe. Hauxe da erakutsi nahi dizueguna, hainbeste ikustaldi dituena, beste Twitter, sare sozial, jator, eta giro honeko horretan. Yo y acabamos de encontrar la mano izquierda de Irulegui. Es un hallazgo de la hostia. A ver. Buah. Ya en aquellos años eran listos, Umore eskasaren astea dela ekarriko dizu gogora, baina izue asko dira, sare sozialetan bideo honi bolo-bolo bide eman diotenak ez ditugu izenak esango, sartu eta aurkitu ditzazue. Eskerrak naiz irratiari, eskerrak bigarren kafeari, pentsa, hainbeste kafe hartuta,
nolatan ez zuten destifratuko, bera aldera begira den eskurretan zer ageri da, meme ugari bai, baina benetan zer dio? Hori jakiteko jakimina ez du galduko hainbeste humore eskasekin? Arratxategi komentatzen ditu, eta bueno, hori da oinarrizkoa nahi baduzu destifratzen hasi, alfabeto honetan PTK eta BDG ez dirala bereizten. Ja, Pedro eta Benito, P eta B ez dirala bereizten, edo ikur bakarra daukatela bietarako, ez da? Eta berdin bat Tomas eta David, T eta D, eta P eta P, PB, TD eta K eta G. Bueno, orduan, hor jolastu zaitezke hoiekin, zuk nahi baldin badiozu zerbait esan nahi bat bilatu edo, badirudi zilegi dela batekin edo bestekin saiatzea. Eta aurkeztu duten moduan, ematen du propio aurkeztu dutela despistatzeko. Zeren bestela, gauza batzuk nahiko garbi daude. Esate bateako. Euskara konsideratzen baldin badugu bakarrik, batua dalakuan hemen hitz egiten duen Gipuzkera, orduan ez da oso ulergarria. Baina euskara oso zabala da, eta euskalki asko ditu, eta hiztegi handi badauka, eta hor hitz asko daude, ez da? Esate bateako, kebe da hemen Zaraitzu eraz, baina gaur. Ez, oain dela 2000 urte, gaur. Sibereraz hebe, esaten dan bezala, hemen. Karo, zorioneku denek epe, zorioneku denak hemen. Ez da, baina te bat jarri dute hor. Zer da, despistatzeko? Bi balioak izan baditzake, te eta de, eta denek epe, Zaraitzun, desde luego, ulertuko dute. Baina hori jakin da, zorioneko denek ebe, eta gaina, badu, esan nahi dut, etxe batean jartzen baldin bada, zorionek hori darraiona, denak hemen izatea koherentea da benekin. Bai, zentzuduna da, bai. Nik ez dut esaten, oain esango duten hau, benetako zea dela, baina, bakizu nola esaten den, sinon ebero, eben etrobato, ez da, bueno. Atera daiteke testu txukun bat, itxurosoa, gero oidan edo ez da, beste gauza da. Beraz, LTD, LSD, lurreko telebista digitala, honekin ere gauza berria eskurretuko ditugula. Ezue, zorioneko denak ebe, zorioneko denak hemen kabitzen garala, etxe zorioneko honetan, kompetentzia, Platoni bai, aitzuloa, zoriontasuna, babes hori, Euskaldunak abilak, ez da? Bueno, tira, zer esan emango duen honetan, goazen, behintzat saiatzera, hasi berri den aurkikuntza handi honetan, zer gehiago aurkituko dute da, Euskal Herriko, Euskararen, Pompeia ezaguna egingo den honetan, izango dugu honen berri zalantzari gabe. Baina gaurko unak, utzi digu bestelako albisterik euskararekin lotuta, eta zeinen garrantzitsua, Burniaroaren amaieran alako euskarazko izkribuak bazeudela berreskuratzea eta euskaraldian ez dakit itxiko diren, baina aho asko izteko aukera emango diguna. Edo nola ere, kezkarako datuak ere bai, UEMak, Udalerri Euskaldunen mankomunitateak udalak badakizue gertuen ditugun erakunde txiki handi ertain, baina zerbitzu gehienak eskaintzen dizkiguten horiek egindako neurketa euskararen erabilera arnasgunen tokia behar aldera dijoa eta kontuz horri atzera bueltarik izan ez desan bidea jarri barko zaio eta.